Motibo bat nigana dago etorria, esplikatuko banotxit parregarria. Bizkaian egin dute prueba berria, kutxilorik gabe hiltzeko txerria. Erakutsi diote istilu gorria. Bi familiak zuten nola baitazia, erdi bana jateko kendu nahi bizia. Abilak egundaino beti malezia, lau lagunen ardian zerra gurezia. Bintzat eskapatzeko izan du grazia. Fameli hori norden nahi dezute jakin, bi gizon eta biandra beren izenekin. Gizona bat Pepetxo, bestia Antolin, emakumiak berriz Ana eta Katalin. Laurak ere bazuten nahikoa zer egin. Mazuarekin jodu Pepetxok buruan, txerria gelditu zan hilaren moduan. Erretzen para zuten lastuaren suan, polainak jaso ditu sutudan orduan. Diabruak harturik igesi da juan. Bizkarra erretata kolpia buruan, jangoikuak badaki zer ikusi duan. Eriua higasi beren peinuan, kaminuan azpian sartu zan kainuan. Gero bilatu dute gurrinka soinuan. Txerri hori zegoan barrunen sarturik, gordeleku polit bat beretzat harturik. Bilatu zutenian kontentuz beterik, lehen bezala ez dauka higaesik joaterik. Ustez ipini zuten aseguraturik. Zuek emakumiak hemen egin kargu, abiatzen danian gogotikan heldu. Guk beste aldetik antzaituko dugu, lehen bezala lastua sutuko diogu. Azariaren gisan aterako dugu. Azaria bezala sutu dutenian, atxuak bota ditu kainu baztarrian. Mokadurik ez zeukan hartzeko lurrian, asko korritua da ez dago urrian. Bakea eman digu Bizkaiko lurrian. Karizuma santua izanagatikan, ez daukate pekatu egin beldurrikan. Auzotik ez badator erregalorikan, inolan ezin hautsi bihiliarikan. Aurten ez dute hoiek bula beharrikan. Artorik apenas du etxian ikusi, egunian bialdiz asunak egosi. Beste aziorikan ez zuten merezi, argaladan medioz juan da higesi. Urrenguan hobeto gizenduta hasi. Horra amaika bertso bizkaitar oieri, motibu horrentzako ez dira gehiegin. Inork jakin nahi badu kausa horren berri, zein lekutan pasadan komeria hori. Galdetu Azpeitiko uztargileari.